gaur elkartu geha Ordizin euskeraldi ongitorri emateko, aurkezpen festa bezala iragarri genuen, eta gure asmoa izan da pixkat azaltzea zer dan euskeraldie, ze ingo deun, jendek nola hartu dezaken parte eta hola, eta gero pixka kostau zaigu 11koa aukeratzea, eta orduan pentsau genuen argazki erraldoi bat itea, eta aurren jarri ditugu herriko pixka pertsona ezagunek edo euskera mundun, edo euskera mundun esan nahi de saiakera egiten nahi dienak, edo betidanik laundu izan duenak edo zerbaitin izan duenak. Bueno, gaztaina batzuk egia esan eskaxamar gehiago geha, eta zahardoa soberan eukieu, eta izan gure asmoa jendea erakartzeko, pixka festa giron, euskeraldi ongi etorri emateko festatxo txiki bat eta aurkezpen simple bat. Momentuz Ordizin, datuk ez ditut guztiz egunerauta, baina 200 azkenekotan, 236 hau bizi eta 32 belarri prest. Orduan, ematen do, berez entzuten dana baino gehiago, ez dakita, jendea jutean animatzen. Izen emateko horri batzuk prestau genitun, buzoneatu indie, etxe guztita helarazi die edo. Gero ikastetxen laguntza daukeu baita ere, eta behaiek buzoi batzuk jarri ditue, hortaz aparte udalak ditun zerbitzutan, eta adibidez ni Euskera Elkarteko bazkide bezala, esan behar dut baita ere Itzaro Euskera Elkarte bere bulegon jarri dola buzoia, eta orduan jendek bete dezake izen emate horria, eta buzoi horietan utzi, edo beste aukera bada WhatsApp zabaltzen nahi baita ere izen ematea online iteko. Euskeraldi web orrialdean sartu eta izen emateko. Finen, inertziaz askotan gure hizkuntza ohiturak izaten die, pixkat talde handik edo darenen eraman iten gaitue, igual erdera edo denda batea sartzen gehanen, zalantza daukeunen, jakingo do ez do jakingo, errexena erdera ziten dut akito, ez? Eta nik uste hori dala euskeraldin helburue, pixkat hizkuntza ohiturak aldatzea, bai Ordizin eta bai Euskal Herri oson. Alde otetik, alde egitea. Eguneroko ohiturak aldatzea.